Itoitz aukeratuko dut, urte haunizta nerekin egon den talde izan delako, haitz gaztetik hori aditzen hasi nintzen, itxetikan, eta gero gehiotan sartu izan naiz, eta guainik era aditzen duten haunizta, gauza berrik aurra errautzen txu, eta hierran izan dire, urte haunitzez nerekin egon den taldea. Hemen aukeratuko dut estingen ten Summoner's Tales. Izautu nunetikan engantzatu ziten disko bat izan zen ez, hauniztan aditu dut, hauniztan jo dut horren gainin, eta iruditzen zait, hori, Itoitz den bezala, hemen ere gauza txikia haunitz berrik arrautzen jutela aditzen duten guzitan ez, eta biden zaila hostia, eta baita ere zuzeneko bideo hori, bideo dokumental hori ere, horretzen nahi zein ilusiokin ikusten nuen, eta guainikan ere ilusio horrekin segitzen dut. Bi aukeratuko txut. Bat, atzo aukeratu, hauniztan ahitze dutena eta ahitze duten guztitan, hau perfektua da, ahitze duzu eta delikatua, perfektua da, Brad Meldauen Blackbird, eta gero bertzetik maitera azkeneko aldin berriz haunitze aditzen nahi naiz Rupert, eta sartu gorra nun, eta horregatik Ruperten 10 negu. Hemen aukeratuko Joseba Olestena, Joseba Belenoarren hitza. Erraten du hitzekin erraten ikasi nahiko nuke, erraietatik errana, erraietatik emana, ez? Eta igual bai da, nire bizin, igual batzutan identifikatu sentitu nahiz horrekin, eta, horregatik. Hemen hemen igual 3 aukeratu, hitxuzte dut baizmenakin. Eta, pixko terraxago ez dateko mugatu dut hori, Euskal Herria eta bateri jolik aukeratuko dut. Orduan, lemizkoa Carlos Arantzegi, referente bat, beti mire estu dut, orduan, bera, gauniz gustatzen zaitena baita ere Ekain Elorza, soinua, elegantia tipua, eta azkenik nik uste nire musika ibilbidin eragin gehiena izan duna Igor Telletxea. Berekin hasi nintzen, berekin zanun aukera lemizko estudiotara joateko pixko kuskusiatzera, ikustera nola funtzionatzen zuten kontzertu, eta beti niretzat erreferente bat izan da, orduan, Igor. Gehien bat itxin nago ninta streaming bidez, jadena, eta gero kotxian ez dut streaming bidez aditzeko aukerarik, orduan diskoak, CD-ak, aditzen jot. Niretzat haitz berexia zaten da berako katako. Normalin hor elkartzen dire lagunak, musikari pila, musikari aitzonak, eta orduan beti izaten zu puntxo berexi bat hor jotzen zuen eta. Hau ere zaila intzaite, bat berexi errateatik eta Euskal Herritik kanpo da, lagun bat abile joan ginen Bartzelonako Palau de la Musika Katalanara. Eta ez dakit izan zen kontzertungatik do ginun emoziongatik izan zen berexia eta hor ginenin, ez zen, portanturan egoteo zala. Ez dakit nire bizitzako kontzertu hobena dire, hortikan ateri nintzen kriston sensaziokin ez, eta bi aukeratuko jut. Bada, Chick Corea eta Steve Gaden laukoteak, kursala inozu ondula neretzen 5-6 urte. Eta bertzia Erik Bardonek Onjarbiko Blues Festivalin jozunin, horretzen gazte-gaztean nintzen, eta zantzen momentua, kriston sensaziokin gelitu nintzena, eta eran, ostia, hau, latza. Hau ere, itxin galdetu eta duda dut, uste duela Fermin Muguruzan Euskal Herria Jamaika Clash, badakit ale bat oparitxu ziatela, bi genitun itxin, eta uste dut edetako bat nik erosia dela. Zotan, Fermin Muguruzan Euskal Herria Jamaika Clash, hau nitza heldiz haitxuten hori. Azkeneko diskoa izan da, basoan, Joseba Irazoki, Beñat Asiari eta Julen Asiari grabatua. Erosi nahi nuen, azken Josebako paraitxu zite, onde mendikan eskerrak Josebari. Bai.